Osasuna galtzea eta lan istripuak ez diala lanaren ezaugarriak, baizik eta lanaren eredu jakin baten emaitza bortitza. Ekidi zitekeena, baino batzuen utzikeria eta beste batzuen diru gose atzegina, langileria kondenatzen ditugu. Lanean langileen lan baldintzak kaskartzen dituzte eta horrekin batera ez dute prebentzioan inbertitzen. Argi daukagu ezinbestekoa dela langileen lan osasuna bermatzea. Bizitzeko lan egiten dugu eta ez lanean osasuna galtzeko. Eta zergatik etorri gara komisariaren aurrea. Hain zuzen ere prekarietatearen kontrako borroka egiten dugunen aurrean, estatuaren erantzuna bikoitza delako. Alde batetik, errepresioarena. Polizia erabiltzen du eskubide, zibil eta politikoen alde borrokatzen dutenen kontra. Eta beste alde batetik, indar errepresioarekin batera, gobernuek eta erabiltzen duten beste sistema legeria da. Eta hemen aurrean salatu nahi dugu Euskaldunea, la ley mordaza, izan ez ezaguna dena. Pasalegi horrek, prekaritatearen kontra berrokatzea, oztokatzen du eta zigortzen du. Pasalegiak, urteetan irabazitu duen eskubide zibil eta demokratikoen kontrako tresna juridikoa da estatuaren aldetik. Berizik eta bila abiadurantiko trena salatzeko eta abiadurantiko trena azken batean da tren bat baina asko segeiago dela, ez? Euskat, gizartea antolatzeko, dominatzeko modu bat. Euskat, pankartan hemen jarri dugu, lurrala etorkizuna alde batetik uste dugulako herrien etorkizunaren berme bat benetan lurra, ez? Lurra dala defendatzea, dalako bizitzaren oinarri ezinbesteko bat eta atxetek putzatzen den ere guztionek, nola lurra zuntzitzen ere dan. Hori Euskal Herrian, ez, berezik Eskola Autonomia Erkidegoan, oso arazo larria dela. Eta bestalde, batzuen negozioa edo herrien pobrezia, ez. Guztionek azkenean gero desigualdade sozialak, dualizazioa hiri hauetan, eta bar, ez, guztori areagotu egiten dula. Baina bere gara jamadak ez dute hamen zer zegoen, hamen kutsa zegoen. Aurreago, McDonald's, enfrentian Burger King bat jarri dute. Artan ere, bere garaian kutxaren erakus leku bat zegoen. Azken batean hemen egin digutena izan da lapurreta bat. Eta gauzatu azkenean multinazionalei men egiteko. Etorkizun batean dudarik ez dakagu guztion borrokarekin, ze borrokan adide bakarra, guztion borrokarekin finantzentitate publiko eta sozial propio bat eukiko degula. Nere leiotik ikusten dut zuen bizitzaren gogortasuna. Hotza eta neguaren usainak nere arnaza.